Proiektua karrusela eta farola batean oinarrituta dago. Karrusela egiteko hainbat material erabili ditugu. Esate baterako egurra, pinturak, bi pila eta energia iturri bat, motorra, barilla bat, artillea, 3 engranaje hemen azpian, kabliak, 4 klipa, LDR bat, diodo bat, bombilla bat, plastikoa, transistorea, bi erresistentzia, torlojuak, hemen, potenziometroa eta txintxetak. Bestalde erramientak ere erabili ditugu, estainoa, kolaberoa, zerra, guraizak eta bar. Gure arazo nagusi bat izan da, bombilla karruselaren goiko aldean jarri nahi genuela, baina karrusela buelta ematekoan kable guztiak lotu egiten ziren eta horretarako egin dugu aparteko farola bat. Karruselak honela funtzionatzen du. Motorraren bi kableak motorrera konektatua daude eta pila batea, gure kasuan energia iturri batea, eta kontaktuan jartzen denean engranajeekin norabide aldatzarekin karruselaren barilla mugitu egiten du eta mugimenduan jartzen du. Eta bukatzeko oain karruselaren funtzionamendua. Joan behar dugu pixka denetara. Zain da? Bale, venga. Karruselaren... Argia ematen diogunean, itzali egin beharko luke, ez da? A ber, konexio jarri ondo. Jarri ondo konexio hori. Hori da. Oan, argitasuna fokoa gerturatzen jogu, eta automatikoki itzalitzen da. Eta iuntasunakin piztu. Iuntasunean, iuntasunean jarrita daukagu kartoi hauekin, eta oan, argitasunarekin itzali egiten da. Eta karrusela berriz. Gauza bera ingo dugu, martxan dagola. Fokoa gerturatu, oso ondo. Gehiago? Ja ez da gure